gaizkitorri bat antolatu dugu turismoaren aurkako bilera horretarako, batez ere, ba, hiri honetan dagoen turismo eredua beti delako burgesiaren dako turismoa eta Europar Batasuneko edozein estatutako kanpotarrak etorten dire, eta beti izaten dire, ba, hori familia beratzak eta horlakoak. Eta orduen bebai, gure daben proiektua hori eginda, basatiago bihurtu turismoa eta areagotzea bai hotelen eraikinak eta beste hainbat gauza, eta orduen ba, egin dugun izan da kontzentra bat egin, eta etorri gara hainbat kolektibo, eta entregatu zaie, edo saiatu gara entregatzen hobeto esan da, olako manifiestu bat, batez ere salatzeko, ba hori ez, osea, como peña desalojaten ari direla eraikinetatik, etxeak kentzen ari direla, eta eraikin guztia desalojatzen dutela, eta hotelak bihurtzen dutela, ez? Eta azken finean bultzatzen dute herritarrok kanpora bizitzera fatia, ez? Iritik kanpora edo erditik kanpora bizitzera zentruan turismoa zentratzeko, ez? Esan digute ez egoela inor barruan eta arduen ez dozkue hartun. Baina, bueno, gero astean zehar dauzen ekimen guztietan, ba, saiatuko gara hori ematen.